Kaixo, ongi etorria lau neurri estatistiko errepasatuko ditugu. Batez bestekoa, mediana, moda eta eina. Hortarako, pentsa dezagun, osatuta dugula enkesta bat eta dugula aldagaia eta maiztasuna beteta. Galdetu dugu, zenbat mugikor daude zure etxe bizitzan? Eta bat esan dutenak 5 pertsona daude, 2 mugikor esan dutenak 14 pertsona, 3 mugikor 21 eta 4 mugikor 10 pertsona. Orduan, batez bestekoa zer da? Egiten duguna da, mugikor guztiak batu, galdetu dugun pertsona guztiak batu eta zatiketa bat, ezta? Egin bat dugu, lehenengo orduan, maiztasuna aldagaiarekin. Orduan, banan bidertu behar ditugu bi hauek. Bat bider 5, beraz hemen 5 mugikor daude, 2 bider 14, beraz etxe bizitza bakoitzean 2 mugikor baldin badaude, 2 bider 14, 28. Etxe bakoitzean 3 mugikor daude, 21 pertsonak esan dute hori. Orduan, bidertu egin bat dugu. 73 eta 10 pertsonak esan dute 4 mugikor daudela. Orduan, 40. Hauek dira mugikor kopuruak. Hauek pertsona kopurua zenbatik galdetu diegun. Hau badakizu ene dela, orduan batutzen badugu ateatzen da 50, eta hau batutzen badugu ateatzen da 126. Orduan, batez bestekoa nola lortzen da? Egin behar dugu. Guzti hauek batu, 126, zati, zer pertsonei galdetu diegun, 50. Zatiketa bada. Orduan, egin dezagun. Bikoma hirurogeita hamabi. Ondorioz, etxe bizitza bakoitzean dauden mugikor kopuruen batez bestekoa 2,hirurogeita da. Bigarren neurri estatistikoa mediana da. Hortarako datu denak ordenatuta utzi behar ditugu eta erdian gelditzen den datu horri deitzen zaio mediana. Orduan, hemen datuak baditugu, maiztasunak, zer egin behar dugu? Metatua jarri. Hemen ditugu maiztasun absolutuak, metatu egin behar ditugu, ikusi erdian zen gelditzen den. Orduan, lehenengo 5, hurrengoa da 5 eta 14, 19, hurrengoa da 21 erantzi beste guztiei, hau da, 5 gehi 14 gehi 21, edo 21 gehi 19, dela 40. Eta horrengoa, gehi 10, 50. Badakizu, metatu egiten dugunean, honen berdinate bat dula, jakiteko ondo egin dugun edo ez. Orduan, zein da 50-aren erdia? 25. 25 nun dago? 25 lehenengo aldiz pasatzen dugu hemen. Pasatzen dugun datu hori da mediana. Pasa egin bat dugu, ez iritsi. Orduan, zein da mediana? 3. Jarriko dugu horrela. Kontuz datu batekin, adibide bat jarriko dizut. Pentsa ezagun dugula 1, 2, 3, 4 eta 5. Mediana arkitzarek horreza da, ez da? 2 ezkerrera, 2 eskubira, 3. Baina baldin badugu 1, 2, 3, 4, eta egiten badugu 4 zati 2, hau ez da mediana. Zergatik, ze ezkerreta 2, eskubita 2, erdian gelditzen dena da, 2 eta 3-ren batez bestekoa, egin bat genuke 3 gehi 2, zati 2, hau da, 2,5. Orduan, datuak horrela daudenean, bikoitiak, erdikoa atako zaigu batez besteko bat. Baina baitugu bakoitiak argi dago. Bat egongo da erdian. Jarrai dezagun, moda. Moda da gehien errepikatzen den datua. Hau da, maiztasun handiena duena. Horra joateka maiztasunera, 21, hemen dago gehiena. Orduan, 3 erantzun dute pertsona gehienak. 21, orduan, moda, 3 da. Eta falta zaigu eina. Eina badakigu dela hartu behar du baldagairik handiena, 4, eta txikiena, 1.
kenketa egin bat dugu. 3. Ba, hemen, egina ere, erre dela, 3 da. Eta honekin errepasatu dugu. Ba, ulertu duzulakoa, beste bat arte. Agur?